Larun batean, aurren hiria ekimenari amaiera eman zieten ikasturte amaierako festarekin. Guztien artean, etorkizuneko Tolosa irudikatzen jardun ziren. Badira ekimen honen bidez sorturiko ekintzak. Adibidez, San Juanetan egintzen su txikia. Aurren hiria oso proiektu importantea da udalarentzat, aurren iritzia jasotzen dulako, ez? Esan dute aurkezpenean, herri hobe bat eraiki nahi dutela, eta horretarako importantea da bere iritzia jasotzea. Ez da lehenengo edizioa gaurkoa, beste urtetan izan dira beste edizio batzuk, eta izan dituzte beste aldarrikapen batzuk, ez? Eta hoien ondorioz, ba, hainbat ekimen jarri dira Tolosan martxan. Izan dira ba, kale batzuk oinezkoentzat jarrita, San Juan su txikia, aurren hiriko aldarrikapen bada, baita ere Zumardi haundian egiten den jolasaio hori, baina bada zerbait urtero-urtero errepikatzen dana, tirolinarena izuzen ere, eta ez dana gauzatzen da, ez dana iristen, ez? Baina badirudi usa bat dara, leku egokiena tirolina luze xamer bat jartzeko. Ea ba, urrungo aurren hiriko ediziorako tirolina jarrita dagoen,